www.radiogoccia.info. Bueno, ba, gaur aurreko egunean, ostiralean, egin genuen prentsaurreko bat salatzeko, ba, etorri ginela institutora eta ikusi genuen ez zeudela baldintzak, ba, osasun neurriak betetzeko, zeren eta baditugu batxilergoko 9 talde guztietan, 29 ikasle baino gehiago. Gela batean 33 ikasle daude, espazio txiki batean, eta espazio horretan ez da betetzen distantzia neurriak. Orduan, gure azerraldia etorri zen, zeren aurreko eguna arte, zuzendaritzak prestatua zeukan dena, gela horiek bikoizteko eta egiteko gela izpiluak edo izpilu gelak. Modu horretan ikasleak banantzen dira bi espazioetan eta mantentzen aldira distantzia neurriak. Baina egun batetik bestera, ostegunean bertan deitu zuten hezkuntzatik esanez ezin direla egin izpilu gelak. Zergatik, zeren hori egiteko behar genuen pertsonal gehiago, gela hoietan egoteko, eta baldintza teknikoak ere bai. Eta bi baldintza horiek ezeztatu zizkiguten. Beraz, ezinezkoa zen banantzea. Eta gaur aurkitzen gara, ba, klasean gaudela, 33 ikasle, gehi irakaslea 34, ba, latatan sardinak bezala eta ezin direla distantziak mantendu. Orduan iruditzen zaigu salagarria dela hau eta horregatik erabaki genuen prentsaurrekoa egitea eta aldi berean bilera hau deitzea eskola komunitate guztiarekin. Irakasleak, ikasleak eta gurasoak edo familiak.